Agintariok, elkartetako ordezkariok, islariok, euskaltzainok, jaun andreok, onera aurreratu zaren guztiok, egunon guztioi. Buenos días a todos, bos días, bon dia, good morning, bonjour. Euskaltzaindiak bere mundiurrena ospatzeko antolatu dituen jardunaldi akademikoi amaiera emango die gaur hasiko den honekin, jardunaldi honekin. Hala naita gainera. Akademiaren oraingo zereginetan eta gerokoetan ere erabakigarri delako egunotan batuko gaituen lana, alegia, ingurune digitala eta euskararen estandarizazioa. Ia urtebete bat pasatu da, Arantzasun webgune eta eduki digital berriak eta berriztatuak aurkeztu genituenetik. Arantzazutik mundu zabalera, hori izan zen, orduko gure goiburua. Euskaltzainditik mundu zabalera izan beharko da aurrerantzean ere gure aleginen helburu nagusia. Edo hala nahi baldin bada, betikoa eta oraingoa uztartuz, Euskaltzainditik mundu zabalera ekin eta jarrai. Horretan, zer esanik ez, digitalizazioa dugu bere esanahi zabalenean helbururi behinena, nazioartekotasuna ere alboratu gabe. Horiek ahalbidetuko dute besteak beste gero eta zerbitzu eragingarriagoa eskaintzea gizarteari eta euskararen erabilerara hurreratzen diren guztiei. Egundoko baliabidea dugu ingurune digitalarena. Euskaltzaindiak sorreratik bertatik daukan xedea betetzen joateko, gizartearen premiak aldatu ala. Hizkuntzak jendearen erabilerarekin aldatzen joan ohi dira eta euskara ere aldaketa esanguratsuak ari dira barneratzen. Eta horiei adi egon behar du akademiak, beharrezkoa baitu akademiak bere inguruan zer gertatzen ari den ezagutzea, berari dagokion hizkuntzaren estandarizazio lanean egindakoa ongi ezagutzeko eta egin beharrekoaren norabideak ahalik eta argien ikusteko. Ikustera eta ikastera gatoz beraz, jardunaldi honetara. Eta gure auzokideekin elkartrukaketa eta lotura sendoak gauzatzera. Batik bat, bestelako akademia eta erakundekin. Hain zuzen ere, estandarizazio kontuetan ardurak dituzten bestelako akademiekin. Geroa dugu eginkizun, eta gero horretarako hainbat gai eta kontu. Euskararentzako bizi iraupenean zer esan handikoak direnak. Beraz, guztion artean, landu ditzagun guztion artean gai hoiek, eta nola ez uste dut okerrespaldin banago, lehen dabizikoz Euskaltzaindiak antolatzen duela ekitaldi bat Tabakalera eraikinean. Beraz, gaur da gure hasiera Tabakalera eraikin honetan eta izan dadila urte askotarako eta aurrerantzean aurrera ere egiteko. Mila esker, bereziki kanpotik etorri zareten islariei eta nola ez bestelakoak ere urreratu zareten guztiei eta ekin diezaiogun lanari. Mila esker bene-benetan.